Ongi etorri Sukalherrian saiora, bai, dakizuen bezala, ni Joseba Arginano naz. Eta gure gaurko gonbidatuak ere, Irene eta Itxaso, naz. Bai, ondo entzun duzue, naz dira, naz musika taldea. Adi lagunak, ehundoko saioa datorreta. Kiston girua dakabe. Juhu! Kaixo launak, eguerdion, eta haupa Irene, eta haupa Itxaso. Ni Joseba naz. Ongi? Ondo, txantxetan enitza. Naz taldeko biki detorri zate, baina iru zeate, berez hor biltze zatena, ez da? Ze, irugarren papel hartu berden nik, ose mirale? Nahi basun? Igual azarretu goiaku, Bai, seguru bai. Bueno, ikusiet gitarra eta guzti etorri zatela behintzat, ez da? Bai. Jose abestuko zuen duen, ez da? Bai. Eta Sukalden zemuz moldatzen zate, etorri zate bi honenak? Bueno, zen empate gauzela dut. Empate. Eta por bat. Eta harri horri hau, nola indezue? Besti atxen duzeko, ze? Lanen gatu da? Vale. Bueno, ingo deuna da, tabule bat, izokinana, osagai mordo batekin, eta aldi berian ondo pasa, ez da? Bai, hori bai. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu, osagai desente daude eta jakiteko nondik noa biliko goean, bale? Hemen dakau kinoa, ingo deuna da kinoa egosi, iten dana da ontzi baten bota, bikoitza urana bota, gatza pixkat, egosi, 15 minutuan, alde baten utzi reposatzen, eta kinoa listo ekiko dugu. Beste alde ingo deuna da izokinakin, garbitu ingo jot, azalak endu, jarriko jo limoian birrindura, zuko pixkat, eta ontzen utziko dugu. Behin onduta da honian, gero bai sartaiti pasako deu, eta kinoara naztuko deu. Baina eso bakarrikan, baizik eta beste osai hau guztiak, bai, txikitu ingoitugu, eta bertan sartu luzokerra, aguakatia, tipula gorrilla, mangua, tomatiak, hemen daude pistatxok sartaiti pasako ditugu pixka kurruskari gelditzeko, eta gero hemen dakau feta gazta, olibak, eta hemen menta ostuak, eta perezia. Dana txikituko deu, dana naztuko deu, eta hori izangoa gaurko plateran oinarria. Eta ingo jau, aliño bat, ospinetako bat. Jarriko deula hemen, dazkau izokinan arrautzak, limoian birrindura, zukua ere bai, olioa eta gatza, eta horrekin ingo deu, dena aliñatu. Ados? Eta hori gutxi balitz, tostadatxo bat ingo xo lagungarri. Hemen dakau batzu ja, errekoitugu oliotan, gero ateakoitugu, pastatxo bat ingo deu, ogilakin tostadak, igurtzi, eta lagungarri jarri onduan. Ados? Ondo, zego. Bueno, hau esan da, lanian jarri behargia. A ber, zerrekin jartzi zuten. Ni izokinakin jarriko naiz, eta kinoa jarrikoet martxan ere bai. Eta zuek adibidez behitu. Batzuia, zuetako batek agarzen egiteitun. Sortzi amarrale, desente potxatuko ditugu, gero xoabe txikitu eta ontatzeko, bale? Zure kontu? Irene? Bale. Eta, a ber, Itxaso ize gaztellon. Itxasoi, adibidez... Erreza? Ez, Itxaso nada. Venga, neharrik ez tezu ingo, ez da tipula zuten, bai? Me katxiz la mar... Venga, aguakat eta luzokerra jungo zea, garbitzen? Ondo, bai. Venga, mol bat jarriko izu, eta zuk laukitxotanin da berta gota, bale? Bale. Olako zenbat, esan zuzen bat, ale? 8 ale. Bale. Baina, bai ingotez... Ez da baki berke, erditik amoztu eta listo. Zeatik oliotan goxatuko ditugu, gio zanpatu eta oginan emango jo, bale? Ondo. Bueno, eta esan bezala nik ateako kinoa egosteko, hemen txe ontzitsua, bale? Eta beste ontzi bat, mardultzen, ondutzen, usteko, gure izokina, bale? Bueno, bikote, eta aldi berian, bueno, kontatu, epe bat, atea ezu eguantxe, ez da? Gure lehenengo lana. Lehenengo lana. Bueno, epe bada, diska motx txiki bat, ez da? Bai, lau abestikoa. Lau abestito patu ditugu betan. Alda izen zeir arte, ozak izan badan, baina bai. Baina guri laukoa. Osa, epe zei arte izan laike. Osa, alda uste dut, 30 minutu, ozak izan bat, minutuko... Vale, minutuko, bale. Igual gazuretan hau, Bikantu luze balin badia, bikin bete alda. Igual, alda izen. Vale, eta zuek lau kantu, ze lau kantu topatuko ditugu bertan? Ba,
lau kanto euskaraz, Bai. Vale. zigara Apur bat- euskaraz egiten, eta... Apur bat mix die, no? Bai, Da bat, nire ustez, lehengoa Euskaldunen naz deitzen da. Euskaldunen naz. Euskaldunen, Ulertzen naz, zuen. baspare, Ulertzen ezta? zuen txisti, ezta? Bai. Naz mayuskulatan, por sakaso. Vale. Eta hori da apur bat trekitiza, perkusioa fuerte hau dau, pues más movidito. Bai. Eta gero bi dauzolan lasaitzuak esango naben gabaren babesean eta zubarik ez dau. Ba, holan más gitarra, violin eta holan. Eta gero beste bat, bertso bat, a capela. Bai, Bai, laburtzue, baina asko guztiakun eta esan genuen bau, Vale, eta kapela, diskorako. eta hirurak abesten dezue, o bai, bai? beti abestengu irurok, eta Onda. ni gitarriagaz, bueno, diskorako laguntza asko ukigu, Ibai eta Iban, gure lagun batzuk, ba, hori nazi, bai, produkzio lanatan da holan, eta ba, gure lagunduzko produzitzen, ba, kriston, osea, ez da bakarri gitarra eta hiru abotz. Lan hona dau. Suerte asko ukidu ebeiek bai zuekin lan Bai, egia, bai, Danok, bai, elkarlanean, hombre, hombre, elkarlanean. danak. Bai, bai. Danak. Ondo, bueno, eta kantu hauek, badakit ja, zenbat urte, 4 urte o 5 baso hasta elkarrekin ja, ezta? Bai. Segatik kostatu zaizuen beste aurreneko epiateatzia, eh? ba, Alde batetik bestia jota, denboik ez, ose? Azkenengo udatik hasi ginen gehiago seriotan edo hartzen, eta orduen ja hasi ginen gure Oin abesti arte batzuk. egon gara hitzen beste batzuna abestizek. Bai. Eta Osea, horrek ez bertsioak deu- egiten eta alegia. horrek ez deu motibetan nahi beste. Ja. Orduen, ez dakit aingo udan hasi gara derrepente Instagramagaz apur bat, ez dakit famatu hau entre comillas eitzen, eta grasi gehiago izku, eta gehiago inspire gara, gehiago gogotsu hau egon gara ingurtien. Claro, eta esan zenuten hemen ja gure abestiak atea behar ditugu, eta gure Bai, apur bat nortasuna urgentziz atea. ikusi gu ja, no? Bai. Itxaz? Da ikusi dugu bai, batez behin gurukoari, eta bai jente gehiauri bai helduiakola gure bideoak abesten, eta holan da ikusi dugu guztiakola jentieri orden hor bai animetan gara gehiago. Bai, nik uste hori Azkenean- ikusten zuenien jenteri guzteteakola, eta horrek apurret bultzadan dizago moten deue idazten azteko, edo gauzak itzen azteko. Ondo, eta zein da adibidez hor, zea, idaztituna abestiak eta martxan jartituna, doinua Pues, sartu. ez dago hemen ez da buena. Nagore. Hoi lanian laga ezu, ez da? Idazten da, Ondo. Ba, ez da broma, Idazten da. Ez da broma. Katxis, Baina gunien pare bat eitzen deuz. Bai, Bai. Katxiz lamar, orduan Hor epe dago. bat motxak gehatu zeate, disko tardiate agertzen duten, ez da? Bai, baina berrazieran esango ez dugu atako... Txirriki txarrak azetean bezala, Amarra ez da? bestiko disko bat. Bueno, Joder. eta zue gaineak, Gernikarrak, ez da? Bai, Irurak, Hirurak. talaun minak txikitatik, ez da? Bai, bueno, nik Nagore berandu eta hau... ni ezagutzen ginen bai. txikitatik, eta gero ondala urte batzuk Irene gaz junto ginen, eta kuadria berekoa gara. Ona. Bai, hasi ginen gitarragaz eta proa jolasten, edo. Eta, zan izan. Basurina hidalgon lehiaketa baten parte arte genuen noin da, 2019 edo. Hola, Vale. izan dana, Beran Beren abesti abesti bategaz. bategaz, bai. Eta hori, beran abesti bat abestu behar zenun, eta irabazten bat zenun, holtza gainera beragaz igoten zinen, olako zauzat. Vale. Esan genuen, zegaitzik ez. Eta ze, irabazitzen duten. Ez. Ez, baina ona izen zen, ze holan... Baina holan, Instagram holan kontu hasi zen egaz gure, eta- osea, Instagramek Hola. kontua saldu genuen publikoa, horretarako igoteko, eta eskusa bat izen zen azteko. Hori izan zen, hori aurreneko Bai. urratzak eman, da aurrera jarraitzeko, ez da? Bai. Ona, bueno, eta zuen abestitan. Esan, Holan, bai bierdotez. oso ondo, laukitxotan, hola, nahizun bezala. Erragatuko eta, haundi join, o txiki join erragatuko. Zapori bardina. Hoi da, hoi bakoitzan gustuko izatea, eta bakoitzan gustuko egiteko daude. Eta az esan behar izu, zuen abestitan, Bai. ze topatuko dugu, zuen letretan, ze zentzuten da? Ba hori, Euskaldunena santzuetena, Euskaldunenaz da apur bat... Euskadi buruz, Euskadi buruz, eukigu ja lehenengo hater bat, YouTubeen. Bai. Euskal Herriari buruz ez dugu itzen berba, hau da, eitzen gu Bizkaia, Gipuzkoa, Araba. Ja. Orduen hor sartuzko, Bueno, bakarra balin bakazue ondo zaudete. Bueno, Jaiterra, bakarra balin bide bakazue. badoz. Bide badoz. Bueno, bi badauze bai. Lasai, Baina horre bai auken bostenak behar dire. ateatzen dira, eta lasai egon. Lasai egon. Na, hori hona da. Danetarik egon behar da. Du digabe. Dana hona txarra izango zen. Bueno, eta adibidez, Bertsoan bertsuak adibidez- zertaz hitzeiteu. Ba, bakoitzan bere buru hori Bai, apur bat bakoitzak gure bere bure maite behar dauela, eta orden hori eitzen dugu gehiago lan bertsoa, baina... Potente, bastakit, bai. indarra deko. Indarra Eta gase mezu abesten. babialdu Bai, eta indarraka Bai, eta... zamezu potente badeko. Bai, Ona. Eta gero beste bizek, ba... direia gitarragaz eta... Eta zeri buruz, pues justo zuarik ez da, gero abestuko gu.
apur bat, pues, txosnatako hori, bueno, txosnara heltzen zaren, udako hori. Giro, eta azkenin uda... Eta urtarrien atagu, Bai, Katxila, mar, Ez, baina esan genuen baulan, jentie pasan jartzeko. Eta ja atea dezue, epia ja, holtza gaina atea dezue ja? Bai. Nun ibliziate? Atara baina harin jau jo genuen Jai Alai Frontoien Gerniken. Jo genuen hor Pizarro gaz, Osabi gaz, eta DJ Opillak egaz, hori super naiz esan, gainera Gerniken. Eta hori, eta horre jabestu genuen zen, baina, klaro, horratara barik egon ziren abestizek. Eta gero, oingo aste buruan egon gara Zornotzan, Nagoretani, eta zeitzasek ezin ban, eta horre ja estrene guze abestizek aberre kontzertu gehiago. Bueno, eta ze jotzen dituzue, lau kantu hori bakarrikan, o bertsioak ine jarraitzen dezue bendikan? Zerren bertsioak botatzen dituzue? O jotzen dituzue? Guzteteako asko, Gorka Urbizu. Gorka Urbizu, eta Idoia, ze gehiago abesten gu. Oingoan Mikel Urdangarinen bat jogu. Bueno, ondo, Baina, bai, amaika bestia no joten duzue kontzertuetan. Eta bertxillo hoiei, zer ritmo sartzen diozue? Gitarra sartzen zue, zue irurona botza, instrumento gehiore bai, bateriare bai? Oin bateria bai hasi gara sartzen gira. Vale. Eta bateria zein da? Bada beste talde badeko berak. Vale. Subkontrata, no? Subkontrata, vale. Baina ezagune da lez bai Gernikarra, Ez da Gernikarra? Bai, Gernikarra. Ezkie da, eta Gernikarra. Gatxina, orduan Gernikarra izan behar da, naz taldean eoteko, ez da? Bai, edo... Momentuz. Hola nasi gara baina. Baina, bueno, izten dugu gehiago. Ez da Gernikarra bai alda sartu, ne? Bueno, eta hiru launak, antzeko guztu azkazue? Asko eztabaidatzen dezue abesti bat kanpoateatzeko? Igual, ne guztu, kasi igual. Guztu antxekoa deko. Bai. Ona. Eta musika estilotikan eta historiak, ez dakit baten bat beti, otea artifizio, esaten zenuna, ez dakit kantuak ere bai moldatzituna gehiago, edo nola egiten dezue historia. Esan dezue bestiak moldatzen ditula, baina bestiak doinua ere bai sartzen dio, dana beak egiten du, o nola kudeatzen dezue? Ez, lagune garelez, deko gauzan bat lagunek izetie, bueno, gauza asko dekoz, oso lagunek izetie, batzen garenien beti pasateak kume bai, dala apurba geratzi elez, kuadriako gara, eta geratzi elez, kontu kontari, jo que se, kotilloa kontentan, edo aurreko gaba kontentan, orduan batzuen ez genuen ensaietan, baina hori apurbe serio hau gauzela, dana da supererrez. Igual nagore azkenekoatan firetan da gehiago eta eletrak karten deuz, eta doinue, eta igual dator gitarri bideu. Nagorek ez du joten ban pianoa eta hola, baina dator gitarrara eta ataten guz hiruren artien notak eta, no? Osa, dana errez. Baina ez da, igual batek eitzen duena, bai. Hau bai txiki, mierda. Bai, hori bai txiki. Nahazu zuritu ingozu aurrena, bale? Baina, gauza bat ingo deu. Ingo dena lehen da bizi, behitu nik, ontzen jarriet horri zokina, hemen kinoa emartxan dakau, venga, aguakate honea bota, hoi bera organikoa, eta hau dana hemendikan kenduko izut. Zemat esan zu sortzi. Bai, horiek nahiko, hau bota organikoa, eta horiek hemen txeutzi. Bale, zuritu inbiarritu goiek, no? Baina, bueno, erreportai bat ikustea jungo gea, Elikara jungo gea, bertan beti ikasten gaude, eta guain antxone hongo, aberse kontatzeigun, eta segituan gaude bueltan. Apa Joseba, ni Antxon naiz, likan gaude, hemen arkauten, eta gaur likagaien xauketari buruz hitz egingo dizuet. Elikagaien xauketa, edo batzutan ere esaten diogu elikagaien despilfarroa, hau da, janari ondo dagoenean, jateko moduan dagoenean, baino arrazoi desberdinen gatik alferrik galtzen den janaria da. Orain dela 4 urte, Nazio Batuetako nekazal eta elikagaien erakundeak alarma piztu zuen gai honekin. Bere informean ateratzen munduan ekoizten zen elikagaien erena galtzen zela. Hau da, 3 elikagaitik bat zaborrera botatzen dugula. Ondorioak larriak izan daiteke. Hasteko, izan behar da, kontu etiko batean gaudela ere. Munduan eta baita gure inguruan, bada jendea arazoak dituela elikagaian lortzeko.
Adibidez, Euskadi mailan badaude 5.000 familia baino gehiago elikatzeko laguntza bonoak jasotzen dituztela. Edo baita ere estatu mailan badago 6 milioi pertsona baino gehiago elikagaien pobrezian daudela. Bestalde ere, elikagaiek ekoizteko behar dugun errekurtsoak janaria botatzen dugunean ere galtzen ditugu. Hau da, ura, energia edo lurra, erabiltzen dugun ura. Elikagaien xautzea, elikagai kate osoan ikusi dezakegu. Bai ekoizpen primarioan, bai elikagaien transformazioan, ostalaritza, jatetxetan, merkataritzan eta bai bukatzeko gure etxeetan ere gertatzen da elikagaien xautzea. Euskadi mailan 111 kilogramo pertsonekiko urtean xautzen dugu elikagai. Hau izango zen, batez ere, 100 kilo elikagai jangarriak urtero. Gehiena gure etxeetan izango zen, 157. Gutxi gora bera, 18 kilo botatzen da urtero pertsona bakoitzeko. Gehiena da, uzten ditugun ondarrak platertan. Gutxi gora bera izango zen, 130. Gero baita ere, astuta uzten ditugun janaria, gure frigoetan izango zen gutxi gora bera 120. Diru aldetik, familiekiko izango zen 400 euro urtero. Gero, merkataritzan ere, 126 elikagai xautzea gertatzen da, eta azkenean ere, ostalaritza eta jatetxetan 112 gutxi gora bera izango zen, hor gertatzen den despilfarro. Gure aldetik, Elika Fundazioak saiatzen da antolatzen urtero gizarterako kontzientzia kanpaina bat. Posterrak jartzen ditugu hiriko markesinetan, adibidez, baita iragarkiak botatzen ditugu bai sare sozialetan eta beste komunikabideetan, adibidez, prentsetan eta irratietan. Importanteena agian, igual, kontzientzia hartzea da. Gero, nahiko ohiturak erraixak dira egiteko, adibidez, etxeko menuan plangintza egitea, begiratzea ere etxean ze janaria daukagun, bai armariotan, bai frigoan, zerrenda on bat egitea erosketara joten garenean, eta bukatzeko, baita ere, sukaldatzen dugunean, ondo kalkulatu porzioak, gero soberakinak ez izateko, eta baldin badugu, nolabait berrerabiltzea. Orain dela urte batzuk, Elikaren eskutik, sortu genuen web orri bat, elikagai xagoetari buruz nolabait aholkuak eta ekintzak gomendatzeko, eta webgune hau irubikoitza.zerodespilfarro.eus da. Bueno, espero dugu eman dizuen informazio eta aholku hauekin, denon artean izango garela gai, elikagaien xauketari frente egiteko. Bueno, hurrengo arte, agur. Hau Pantxon eta gora Elika, eta gila esan zenbateak uste diguen da ze garrantzitsuan, Etxeko janarien kudeak eta ondo eman, zaborretan ez bukatzeko historik, bueno, leku guztietan, jatetxe, merkatutan eta bar. Gila esan, gure eta beti hola gertu du jatetxean. Gehiago balin badao mai gainean da gutxio zakarrontzian, gehiago patrikan. Hori hola da. Eta gila esan, pena emate, gila esan, hainbeste goze, hainbeste histori, eta geho, zenba janari zakarreta botatzen du, mekatxiz lamar. Bueno, mila esker Antxon, eta denok, aberkaso gehiago ite joan, dena hobeto kudeatzeko eta janari gutxio bukatzeko zakarrontzian. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hementxe, esan dugu bezala izokina ontzen dakau, hor dihua lasai, gero salteatuko dugu, nasketa baiteko. Hemene, kinoa martxan dihua, betu ja nola puztu dan, hemen goizkio beste pare bat minutu, eta erreposuen utziko dugu hor. Nikin beharretena da, hauek, gorritu sartaian, bale? Batzu joieke bai, bale? Eta, zu jarraituko zu horrekin, bale? Zuritu, txukundu, hemen jarriko ditu batzu ja gero tosta egiteko prestatzeko historia, eta zuk adibidez, atrebitzen zaizu gaitipulak egin? Bai. Bai, venga, ekin. Bai, lauki txikitan inda berta bota, bale? Vale. Venga, oso ondo. Bueno, Nas izena, nondik anatea ezue?
Izen ginen lehen 2000 eta hori, 2020 deitzu ginen justo konfinamentu gara izen, deitzen ginen beste izen bategaz ezaguna esango. Bai, zatik, az? Bai, jakun guztetan asko. Sin más, osea... Soy! Ona izango zen. Eta hori konfinamentu den, pues, dano moduen pentsetako denborazko uki genuen. Ezta? Eta orduen hasi ginen topetan beste izen bat, 3 hori guztetan jakuna gehiago. Eta Pinteresten egoten zen izen politzasko. Bai. Eta agertu zen naz, dala hizkuntza baten urdu hizkuntza baten nahi dugu esan, inglesez da, bueno, inglesez zan hori, baina euskeraz da, eitzen dozula, maite dozuela, jakingo dozula, edo... Eitzen dozula, bazkenien zure ingurukoak eta danak maiteko dutzuela. Bai, zean bezala mateko izuela, eta... Bai, hori arrotasune sentituko da bela, eta zuke bai, eta hori da, bueno, inglesezan saldize, baina traduzigu más o menos. Eta gainera naz, obviamente, euskeraz bizkaieraz da naz, no? Guk gainera dekogu Instagramen jarritze batzuk naiz, baina guk naz. Bai, gu naiz. Hori da, eta guk naz. Gainera nekan txakur bat eukin nun naiz ditzezana. Bai. Eta bat baino gehiago, Baitak sekan bat naiz, gio beste egun naiz, eta gio niko beste bat naiz. Ez ki hori pasaitzen da. Urrengoan naz, venga, ba, ondo. Eta gainera, 3 letra die, 3 gara, ez dakit, iruditzeak oso izen ona. Ondo. Horti dator apur bat. Bueno, eta diskan izena, epen izena nola ditzea? Alderantzi zan. San. Alderantzi zan, naz. Ah, vale. Dana dietxiztia, gana pentseta. Gizkokuak, ondo. Eta explika apur bat segaitzik. Gure abestizek, dekogune ordena ipinitze edo abestizena da, lehengo abesti... Potentiena edo. Bai, alaizauak edo bazkenien fortia da zenak eta holan. Da gero bazkenengoak, bai, alasai hau eta gitarriagaz, gehiago akustikoan edo, bueno. Bai. Egon ginen estudioan eta, klaro, nahi genuen eukitze zentzu bat, no? Zendia Euskalduren naz, gero besterik ez, no? Euskalduren naz besterik ez, gabaren babesean zubarik ez dago. Orduen danada esaldi bat izango bazan moduen. Orduen holan zentzu gehiago ukiban. Baina, klaro, musika aldetik edo soinu aldetik Euskalduren naz potentiena zan. Eta orduen gure produktorak eta, bueno, gure lagunek ezaskuen, alderantziz hau bueno, alderantziz ezakit, alrebez edo esan bien. Bai, azkenin normalien jentiek eitzen duela. Alrebez eitzen dugu. Suabiena, lehenengo. Eta gero gora. Posika maitzeko, guk alrebez. Zuek gauan bukaeran, elota guteko, ose. Diskotegan azkenen gua honen agartzeu, Hori ba, eta orduen pues esan genu, alderantzi zan. Eta alderantzi zan, hori jokoa gainera zentzu edeko, no? Naz, zan... Eta hasi ginen Instagramen igoten azkeneko, aurreko hastien igon baina hori diskoa edo hortik. Hasi ginen gauzak igoten alrebez. Dan alrebez. Bueno, igual bideo bat alrebez. Eta jentia erantzuten. Baina ze hau zeitzen. Edo ez dakiz, bai, uste dute urte berri on. Eta jarri genuen urte berri, no. Eta jentie, no, on. Eta badakigula. Arrapatzeko, ez da? Batzu motza geha eta kosta itez bazkizu. Bueno, ondo. Eta, esan dezuena, kontzertu darrak eman dituzue, eta gero, bakite asko eman dituzuela tabernetan, da leku xumetan, da gustatzen zizuela tabernako giro horiek, ez da? Bai, azkenien gu, oinasi gara bateria eta sartzen, baina lehen eitzen genuen gehiago, lasai hau eta akustikoa hori. Norden, jai baten ez dakit. Ez dugu asko pegetan, por ahora. Ez dugu ez esango. Oin baterizegaz eta bai. Baina hori, agora joten tabernetan, purbet lasaitzu hau, eta... Holan urten dire. Baina Jose nuten Gernikan, egundoko kontzertu eta gustatu zaizue jendea zona horrean ebai jotzea. Hori da. Izaron aurretik eta hori superrande. Hori kiztena izan behar du, ez da? Bai. Ze txitxarek eta ze musain beste jenden aurrian. Ondo, bai. Gainera hor superguztia. Nahiko lasai. Oso ondo entzuten zan. Bai. Normalin eukitzen dugu bilure, txarto entzutie gure abotza edo, ez dakit, baina... Baina izan noztako prestatu zuen, da hori oso onda... Hor esan duen, seguro ondo. Hola edo zeinek aldu abestu, Ai, ama. Bueno, bikote, eta zuek musikan,
hiru lagun zinaten, hasi zinaten jotzen, baina ja musikerak zinaten, ja bai musika munduan ibilitakuak. Bai, beti musika eskolan eta lan Hirurok egon gara. txikitutatik, bai, Hirurak egon zate. Bai, da, azkenen... Bai, justo itxasolani musika eskola berdinien, eta nagore beste batean, baina bai, hirurek. Bai. Familizen be bai nik uste dut asko ukigula. Musikeruak Bai. familian eukitu zu ere bai. Musikeruek, bai, gitxi, baina, oza, bueno, nagorek, bai, Nagore baina... niseko, nire lenguzu bateko da beste talde bateko, Bai. oza, bai, nik uste dut bai egon dela, no? Bai, baina ikusi dugu, bai, gustatzen dela, azkenien, ba, etxien be, bai, ikusten badozun musika gustatzen dela, ba, zuri be, bai, Dudi gabe. Zenbat urte txokin hasi zinaten? Esan ez zenbat urte Ostra. askazu eta noiz hasi zinaten ja Oin hola elkarrekin. dekoz, 24, da, 23. 23, eta hasi ginen, ostras, ni argora, zen, nire amak apuntezte musikara, eta Musikan Super txikitutatik. bai. Musikan txiki-txikitatik. Bai, txikitatik, bai. Eta 3 aurrenengo abestiak eta hola, ja 18 urtekin orduan. Bai, Bai. hortik, bai. Vale, eta ze jotzen zenuten musika eskola, ez dakit bakizu hor batzuk piano jotzen duen, Bai. bestia gitarra, bestia txistula ja, eta gizertan Bai. egiten zinaten. Nik trikitiza jotena den. Ah, ze ona. Ez tezu sartu abesti batean nola ba, trikitixa beito. bixat, o... hasiko da. Epa, Euskaldunena Euskaldunena zen abesti zen trikitiza Trikitiza da sartun de baina beste... Beste trikitilari beste bat ematen batek, deu. Bai. Asko gustatzen nahi, adibes untzan eta bestia, eta Bai. hor Bai. abestian guak, sartu den trikitixa goak, izton erritmoen mateio Bai. historiai. Eta Ba, euskaldunena abesti zentzu zen bizu, beste batek, beste trikitilari batek sartun dugu, baina Itxaso hasiko da, hori beste. ni hasiko naz ja barriro hartzen, ze ondala asko baitxinaben, eta orden ba, barriratara bidatek. Hori barruan eamate itxaso, lasai, Bai, nik entzuntzat, Ondo, hoi da, hemen, hauek ez naztuzteko, nagazio bi hauek hor organiko gotatzen joan, da hola txukun euki. Vale. Ondo, bai. Vale, haure listo, bagoaz, eta hauekin ere bai. Urruskari gelditzen nahi dira, gehiagi gelditu baino, ingo deuna da, hone atea, haueia, gi horrea botatzeko, ezin hobe dazkau. Vale, horire guztoa, horire bai joadan atxigir gitxarrak aurreaka. Eta, engio adibidez zuen lanbideak ere bai, musikakin zer ikusiak, zuen hobi bidea da, ez, guaindik ez, ezta? Hori da. Ez. Ze ikasi ez zue? Nik erizaintza. Erizaintza? Bai. Ona. Eta nik ingenieritza. Osea, que nada que ver. Oia ze bai, Zer ze pase da? Esan de bai. Ebakitzen bagea, baki guzenek zendatuko igun, Covideko honen probak eta itxasotzen Bai, zuten. Eta zuk irene? Ingenieritza. Ingenieritza. Ona. Eta hortan ibiltze zatelanean? Bai, bueno, Bai. nio karrera maitzen nau. Karrera eta- amaitzen. Bai, ni bai. Bilok? Eza, honek Zuk hau bukatu lanien. zu lanian zaude bai. ja. Vale, ondo. Eta hirugarren gua? Ba, hori da, Nola izen hau, barkatu? Nagore. Nagore esan dizu, hori da. Bai. Business data analytic. Business? Bai, ba... Datos. Horre diru ekarriko, Dat- ez da taldea, ez da? Da- Businessa. Vale. Espero dugu ekartzen. Negozioa. Ondo. Eta, zesan behar nizuen, orduan, noiz elkartze zate, noiz eukitze zueten mola elkarri eta jasen dezu ja Ba. serio jarri zeatela, Ja. segunetan ensaiatzen dezu eta nola moldatzen zeate. Ba, ez dago egun bat olan... Ez, daue kontzerturen bat ekogunien, edo eventoren Bai. bat, ba, horretako azten gara, por ejemplo, Bai. Nagore Madrilen bizi da. Ba, imagínate. Osa, oin momentu honetan Madrilen da bizitzen. Osea, que dator igual asteburu bat, eta horre saietako. Bai, Hola. azkenien ba... Baina, bueno. Bueno, aldan neurrian orduan, ez da? Bai. Bai, gu presiñoan gazitzen Hobeto dugu. izuguran. Lasaian hobeto, ez da? Ez, Ez, al revés. al al revés, revés. bai, presiñoan, bai. Askoz beho. Ondo, gernikarrak, kandela, Bueno, launak, hemen txe, gauz asko aurreat ditugu, gero ingo deuna, bueno, aguakate mostia falta zaiguta belar batzuk, ospinetakoa prestatu berdeu, ogia xetu eta xigortu berdeu, bueno, lan pixka badakau, baina, bueno, lan pixkat igual aurreatuko dugu dana ondo bukatzeko, eta bitartean jungo geana da, gozotegi batea, ikusiko zue, gozotegia, eta indue, saridun, bonboixitua. Goazen ikastea. Aupa Joseba, zemuz, hemen gauz, Durangon berriro, gozotegi aurrean, eta Carmel elespen zue. Erakutziko dutzuet, iesko urtean, Espainiako pasta lehiaketan, zerekin atara gendun Euskadiko lehenengo sarize. Honekin, manianko. Erakutziko dutzuet zela montaten da. Guazen.
Ez genduen espero, oberena, baina bai aurretik gelditzea, eta sorpresa handiena, Espainiako 6. Gehien bat, sorpresa handia izan zena, zenba jente, famaua da guk, hauren, ez miresten ditugun hainbeste jente, gure atzetik gelditu zala, ez? Eta hori, ez da izan benetan harrigarriz, eta gero ganera, Dulcipaz, errebistaren, aldizkariaren tarteko ikusi zutenean itxura, esan duen, hau da, ze politia dan, ze bitxia dan, eta hauren arte, zurrumurru artean, irabazle izen zitekela hortxetartean. Ez gendun lortu, irabazleek esatea, baina oso harro gauz, oso harro. Lehenguan, 2020 izen zan, da hor behun gintzen zela, bizkat jakitera zer zan, lehiaketa arlo hori, eta ze jentekin aurkituko gintzen eta hori. Eta gero, 22. ez gendun lortu, eta oin, Valentzian izen dala, baina joan gara, ja prestau hau. Eta espero dugu, 26. Ia zehatatzen dugun, ez? Taldean esan oso talde politia osotzen dugu, gaur egun, Noemi adibidez, Bolleris Arluen, Ataraban saritxo bat bebai Espainia Arluen, Dani, bateko aspirazio handiz, edeko oso memoria handia doka zaporekin, Ane oso fine da, oso zurre da, ez du edozein gauza aurkezten, ez da konformatzen edozein gauzekin. Ez bakarrik lehiaketetarako, baizik eta dendan ere, saiatzen gara gauzak politika aurkezten beti, kontuen aukien da, gozotegi arloa izaten dela gauzak ospatzeko. Eta orduan, ospakizuma dagoenean, beti apaintzen dugu tokia, apaintzen dugu maila, apaintzen dugu, gu apaintzen gara, gauza, ospatzeko, eta orduan, apaingarri bat izan behar dela, maigainean jartzen dana ere. Orduan, filosofia horrekin lan egiten dugu, eta hortan, ane oso zurre da. Berez, gozatu izenarekin, 2012 zabaldu zen, baina jatorriz dator 1980 Baina, esakoen hainbeste aspiraziorik, ez? Baina, 12. Nahi izan gendun salto bat egin, Ane Cornejo sartu zen taldean, eta berak emean zion toke berezi hori, txefa izendatu gendun, berezi zuelako, eta benetan, ekoizten ditugu gauza guztiak beste dizdira badekelako. Hori, aitortzen dut, zabal, eta handi, nire meritua zein dan, ekipo poli bat egitea. Talde poli bat egitea. Bueno, hemen gauz, prest, gure manianko montatzeko, erakusteko zelan montatzen dugun. Nirekin dago Ane, ezagutzen duzue beste aurreko ekitaldi batetik, eta bera da gure txefa, eta bera eta Danirekin, Dani dela lehenengoko ideokizuna, eta defenditu duena, taldean artean, atara dago gure manianko. Eta erakutsiko dutzuet zela montatzen da. Hemen dakat bat, hau da gure manianko. Ditu bi alde, bata da kakahuetea bera, eta bestea da kuxina. Nola egiten dian, alde bat egiten da kakahuetea. Hemen ditugu moldeak, moldean sartzen dugu txokolate esnea, eta janduja batekin, kakahuetea eta kokoa daukan janduja batekin beteten dugu. Jarri dugu izena manianko. Mani kakahuetea daruelako, eta ant ingelesa, kokoa daruelako. Ez gure Dani, da kokosalea, eta gustatzen zaio da kokoa agertu bidan nun handik, eta hor txibili gintzezan kokoarekin burrukan, eta azkenean lortu gendun maniako. Eta gero, azpiko kuxina, hau guk egindako moldea da, bekoa, eta da txokolate beltza, sudatxia da, olako limoi mandarina bat sortaletik datorrena, eta horrekin egiten da kremosotxo bat, eta jarriko dugu tantaka bat fruta garrazpunto emateko. Gero, karamelo gazia, eta azpian, dana estaltzen, salt bread gaietatxo bat, dekogu. Hau zer da? Pizkat mantekila gehiago daukan gaietatxo bat da. Eta hori estaltzen dudana, eta gero, margosten dugu txokolate zuriarekin. Beti bili bergara berrinbentatzen, berrasmatzen, berriatzen, zaporeak eta bide barriak, eta orduan, jungintzen kurtso batera, turroi kurtso batera, ikusteko zer dagoen merkatuan, da jente handiak ze egiten duen.
ikasi behar da, beti ikasten egoten gara. Eta han zapore oso bitxiak eta bereziak, ikasi genituen, ikusi genituen, eta sudatxiarekin gelditu gintzezan irututa. Eta pastaren konkurtsoa zetorrola gainean, pesta gendun. Eta segaitik ez dugu egiten honek zaporekin naste bat edo zer. Da horri biligintzezan hausnartzen eta Dani itorzitzaion ideia burua. Segaitik ez dugu nastatzen hone biak eta horrela kakauetarekin, kokoarekin, sudatxia. Eta horri biligintzezan, eta hortik erten zan, azkenengoko emaitza hori izen zan. Eta nola etorri gintzen zan, turroi kurtzo batetik, pentsatu gendun manianko merezizuela turroi bertzioa ere, eta aurten, Dani berriro izen da bera, landu duena eta atara duena ekoizpen hori manianko turroia. Tire, hona hemen gure manianko bitxia. Eta badakizue, dastatu, gozatu eta zoratu. Betir arte! Hau pairukote eta horak oso biliak. Hoi da hoi gauza eharrein duena, Katxiz lamar, hoi kaja oso agango nunik hasi eta bukatu, mekatxiz lamar, ze itxura. Zorionak azteko eta behin, jarraitu horpuri jan, urrenare irabazi, bain ez da bigarren gatu zaten, irabazi, eta honea etorri, guria ikusten nola zuen. Bezarka da hondiak, gurian jarraituko dugu. Hemen txin behar deuna. Ia dena pikatutak gauen txaladantzako. Hemen inbiarreten ani guain, feta, pistatxok, mangua, aurratu indula pixa puxetetan, eta inbiarretena da, baita oliba bota, perexila eta menta ostuak. Gio izokina salteatu, eta hau ja, behitu, ze itxurakan. Listoak hau, berta botatzeko ere bai. Eta, prepatu berdet, izokin arrautzakin, limoia eta olioakin, asketa bat, gatza pixka bota, eta dena barroa. Eta zuekin goituzue tostadita prestatu, bale? Vale. Behitu, batek hemen xerrak mostia, eta besti hemengo jot goiara bat, sartu morteruan, lehendabizi batzu ja bakarrikan, pastatxuain, eta gio olioa botatzen jun, eta masatxo hori kudeatzen, bale? Vale, ondo. Venga, hoi zuen kontu. Kolako zenbat? Igual, 6 bat moztu, 6 osortzi, eta hemen jarriko ditugu plantxan tostatzen, eta hola, fintxuak moztu, bale? Vale. Ez papela bezala, baina hola, fintxuak, bale? Bueno, eta, itziten jarraitu behar dugu bai, bale? Bueno, eta, ze kritika jaso zuen diska txiki honena, epiana, jendia kontento, ez da? Bai, nahiko... Ez que gu, nik uste arro gauzela supersoinuna dekola, obviamente, alda guzte gehiago edo gitzia, baina jentik zaren txunien superondo, honetan deu, ez que egize da. Benetan da. Eta holako, pila jentek idatzizku inguruko jentiek, sobre todo, Eta... Baina inguruko, eta Euskal Herrin da kanpotik ane, bai, kanpotik bai, Gipuzkoan asko idaztezko, Bai, Martxosua gea, martxosua gea. Iparraldetik eta Gipuzkotik gehiago. Bai, Bai, ez dakiz egaitzik. Bai, etxian zaila izatea, naus izaten da, baki zuen kanpotikan, baketio maite iguen. Baina, hola ondo, izatea ondo, ez dugu nahi esan, gure inguruko jentia hori ondo, Bai, hori bai. Eta, eta, balda, beste diska martxan, nola dakazue, urrengo epiaia... Bai. Urrengo epe bat izango gare bai, oia diska bat ateako zue. Uste, honino ez gara guztiko asko, baina uste dugu epe bat izango dela, no? Bai, gauze... Gabiz horre, ja, ingurtie beste bat atateko. Martxan gabiz. Noiz nahi zueatea, uda pasatakuan, oia, urrengo utarrilan bere bai. Ez, igual hariñau. Hariñau, Bueno, edo da bueltan, ez dakigu. Laster, nik uste. Durangoko azokara izteko puri-puri. Ona izango esan. Ona izango esan. Hori. Ondo gongo esan. Jakaio hartutxagu eta orden ja... Ezin gara pare. Bueno, eta taldea sortu zen utenean, ez dakit helburu batzuk zen euskaten, eta guain guztiz aldatu dian, edo nola ikuste zaten? Jo, hasieran nik uste helburu ondo pasatzi azkenien, eta ez genuen espero lan hainbeste... Bai, nik uste helburu barik. Eta hain ez gauz helburu finko bategaz, oza... Azkenien guk hartzen dugu leze gehiago... Hobby moduen edo... Bai, ez lan moduen, orduen serio hartzen dugu, baina... Ez aldatu asko, hori nahi guesan. Hauek hemen txegarri, tostatzen. Ez da asko aldatu orduan. Ez da asko aldatu, baina serio hau hartugu. Osea, ez da gure helburu joti ezakit, Madison Square Garden, batean, jo que se. Etan gatxe hongo, Baina, bueno. Ez dezu, ez ezik esango. Zuetan nire animatzen zeat eta horreare animatuko zinaten. Bai. Bueno, eta nola kudeatzen dituzue
baskaiak eta kontzertuak azuenia, eta ze jatezu eta gauz hori ondo mantentzeko, eta... Ba, galdera hona da, pues ez dugu egiten Ba, ez dugu ez Ezer. pentseta. Be, hasi gara, bueno, izazte igualez, baina nagore dani hasi gara edaten ure naturala. Geli gabe. Nik ez. Honek izotzagaz? Ez, Izotzaki? izotzagaz ez. Bueno, hotz. Izotzagaz ez, baina Izotzagaz urrotza. Urotza, eta guk Que naturala. bazkaltzeko eta gehi hobeto sartzea. Nik urotza gustatzen ere, bai. Jendia ez dugu, Nik- urotza gaizkiteu, bai. Eta zerbeza Nik konto, ez. no? Hori. Baina jo jatu urotza hartu. Ni betu, gainean batek esan zin, ura ez tekona. Hobeto da, ura naturala. Eta nik etxean inun, otgailutik atea, ura. Eta gero zitu nun, etxea jun, otgailua iriki eta ez da ura, Coca-Cola, ura, Ja. okerro, garagardua. Ja. Nik ura freskua berde, gaina bazkateko gustatzen zait. Eta Bai. bai neguan da bai udan, Bai, ni bai. Itxaso bezala. Bai. Eta, Baina bestela ez adibidez, dugu zaintzen. Baina bestelan ez... Baskaritek ez ezer. Ezer. Bueno, eta nun nahiko zenuten eman hola kontzertu bat, moen leheno gora etorri zate guantxe, baina ez dakit lekuen bat esatezuna, jode, gustako zuko ditzea digun, honen hemen neotia, o beste hontan, o... Ba, nik usto gerniko jaiztan. Bai. Ez da, holan eszenario bate hori Madison Square Garden, baina... Ez, baina azkenien... Beste nun hundeko zupentzetatu gizaz. Ez, azkenien, bari, azteko, gernikeko gaizten, ba, hori, herri zendales Osa, eta simbolikoa bazkenien... udan leku baten, ez eszenario, Bai. osa, ez beken, edo ez lako gauza baten. Hombre, azkenien aukeri emoten badaren, ba, Edo nun. olako lekuetan be bai, Edo nun. Edo, Objetibo de desberdina dazka hemen, Bai, bai, baruta. bai. Ez, ados nago bitxatu azkenien, ba, proposatzen dozkuen lekuen, ba, guk baietz izango dugu, da, gero eta gehiago da, Badan, Ba, aurrea, guretzako, hobeto. Bueno, hori, a ver, nola di Juan? Ba, ez dakit, holan. Oso ondo, vengo, Bai. baitu, bain goiosuna da. Igual olio gehiago. Hola, olio pixkanak Bai. botatzen jun, trrat, oidena ligatzen juteko. Bai. Asko ligatzea alda bai kontzertutan. Ez dugu zeukin Jende, beste. jende Ez dugu baina zeukin zainote beste. zaizue. Ez. Ez, askorik ez. Baina, bueno. Instatik igual gehiago. Instagrametik gehiago igertzen da, baina. Txifla, amar. Bai. Bueno, lagunak, hemen txe, nahi gelditzen zaitena da, hemen nasketa eharronei. Bakarrikan kinoa gota, eta hau listo dago, aliñoa gota eta gero. Eta gero horieke, ja, masa hori kudeatu dugu, tostadatxuak ingoitugu ondon jartzeko, hartu zazue gitarra eta ez dakit, lehen esan dezue ez dakit, bigarren o hirugarren kantua gotako zuela, zein da? Azkena. Zehazki? Diskoko azkena. Ah, lasaiena ordon. Bai. Bueno, Bai. ez da, holan, Bueno, ez da, entzun lasai, Spotifyen, bai. beraz, Vale. Bueno, nik aliño egingo gitartian, eta zuek ekin histori jai. A ber. Goizeko argizpizek ez nauztien, leiotik diztirak sartu diren. Begizek apurke zabaltzen dotez eta txorizen kantuek belarriren. Kaletik jentie pozik begize eguzkire egune lagan paseuta iluntzien zein herriren. Heldu gara txosnara amen zauz bakit, hartuz zazu gerritzik ez do nahi besterik. Gaurko gaba holan hasten bada, hain lagunek ja ez nara dantzan. Ez dut sentitzen lotzari, nok esango ban, gaurkoan zutanin. Dantzan burue begaltzen nabil, ezer ez garela, sinestu ezinik. Heldu gara txosnara, amen zauz badakit, hartuz dazu gerritzik, ez do nahi besterik. Gaurko gaba, holan hasten bada, hain lagunek ja ez gara dantzan. Ez dut sentitzen
Goizeko argizpizek bueltan dauz. Lurretik 2000 botillar dau. Eldu da maite dugun udau. Esaten dotza zubarik ez dau. Zubarik ez dau. Zubarik ez dau. Iha! Ei, bikote! Olioi purdia eta naz, ona. Eskerrik asko, tortzeatik da, bueno, esan dezu bezala, nundik noa ibiliko zate udaberri hontan, udara, nun ikusi behar dugu? Pues Donosti bueltatik igual, Euskal Herri bueltatik. Zarautzetik igual. Bai, vale, orduan sare sozialetan ikusiko dugu, ezta? Hori, bai. Naz taldea. Naz taldie. Naz taldie. Bueno, lagunak, mi esker horreteatik, eta hemen gelditzea. Bakauta jateko nahikoa. Agur lagunak. Agur. Eskerrik asko.